Ah, ni berdin zait, eh? Lasai. Arratsaldeon. <laughs> Arratsaldeon, zer moduz zaudete? Ongi etorriak izan zaitezte Crossover jaialdiko 9. ediziora. Dakizuenez, Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura Departamentuak Culture Factory agentziaren laguntzarekin antolatzen duen jaialdia. Urtero, telesailen munduaren inguruan hausnartzeko daukagun aukerarik hoberena, oparoena. Gaur eta hemen 9. edizioa hasten da. Aste osoa daukagu, tartea izango dugu asko hitz egiteko eta pentsatzeko baita ere, baina gaurkoan lehendabiziko tarte hau ikusle gonbidatua deitzen da eta ikusle gonbidatu, bueno, ona daukagu. Gidoilaria, zuzendaria, aktorea, kultur kudeatzailea eta definizio honi nik gehituko diot emakume zoragarria. Laguna zarelako. Ba, ez, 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 ez. Aizpea Goenaga. Ongi etorri crossoverrera, zer moduz zaude? Eskerrik asko, Ylenia, oso ondo, gustua, zurekin berriketan, bost ondo, ez? Eta Itziar hemen eta Urtzi eta lagun artean super ondo. Beti ondo, egia da, bai. Esan bezala, zuk estreinatzen duzu aurtengo edizioa, eh? Gure talismana izan behar duzu, baina tarte honetan, bueno, tarte berezia da, ze ezagutu nahi duguna da zuk telesailekin dakazun harremana, ez? Nolabait zure telesailen biografia egingo dugu, bale? Lehendabizi atzeraka bidaiatuko dugu, zu txiki txikia zinenean, Aizpea, zer ikusten zenun telebistan, telesailak ikusten zenitun, ez? Claro, esan diot, bonbardeatuko dizut lehenengo galdera. Horixe da esan diodana, hasi zait galdetzen. Osea, galdetuko dizut ze ikusten zenun txikitan, bonbardatuko dizut lehenengo galdera. Ze txikitan, oraindik telebista <laughs> ez zegoen. Ez zegoen. Osea, barkatu, gure etxea sartu zen lehendabiziko telebista eta orduan zegoen kate bakarra eta frantsesak ikusteko egin behar zian virgeriak. Osea, kaka, ez zegoen ezer. Eta guk egiten genituen, nere aita zan oso zinezalea, eta zeukan, kamera bat 16 milimetrokoa, eta orduan dauzkau pelikulak txikitan egindakoak egiten genituenak, eta orduan guk egiten genuen, seria, familia zabal baten seria. Ez, gero, nik umetan ez dakit zer ikusten. Egia esate badizut ez dakit, ez dakit baina txiki txikitan, desde luego, ez zegoen osea, ez zegoen serierik. Ez. Ez. Eta gogoratzen duzu gerora telebista zure etxean sartu zenean, ea telesailen batekin familia biltzen zineten, o ez? Bueno, Hori ikusteko? Familia biltzea zaila zan. Anaia arreba asko ginen eta bakoitzak zeukan bere kutxuna eta bere zea. Baina, nik esan dezaket gure etxean, nik seme alaba dauzkadanetik, gehien, gehien, gehien ikusi dan seriea. Osea, nik ja esaten nuen, baina berriz! <laughs> Eta berri, eta nik esaten nien ere seme alabei, baina zuek buruz dakizkitzue gidoia. Osea, izan zaitezkete adituak serie honetan. Friends. Friends. Bai, eh? Hori izan, ja, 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 eta denbora guztian hori ikusten. Oso, oso, bai, nere seme alabei asko gustatu izan zaie, batez ere gainera gazteak zirenean. Eta zu gustoko al zenun? Bai, bai, Friends. zer remedio. Bai. A ber, <laughs> ez, ez, Ez zen beste asko remediorik, gustatzen ez? zitzaidan, asko gustatzen zitzaidan. Eta gero, hemen etxekoak, ikusten ditun, ikusi ditut denak, eta parte hartu dut ere bai, eta orduan, bueno, bai, etxeko seriak. Etxeko. Eta leheno egia da, leheno erresagoa neukala seriak ikusteko, ze orain plataformen kontu honekin, ze esango dizut, ez dakit nei bakarrik gertatzen zaidan, baina egiten duzu plataforma baten egiten zea bazkide, eta justu zu nahi zun seria bestean dago, eta ai ba, eta orduan hortako egite zea, eta orduan beste serie, nahi zuna bestean dago. Eta Hori ere, gaurko gaia izango da crossoverren, beranduago, serien kontsumoari buruz hitz egingo dugu eta nola orain zenbat serie dauden, ez? Hori ere bada gure jaialdiaren filosofia nolabait. Leno, igual bai galdetzen genuen, ze serie ikusten ari zara orain, ja direktamente zer ikusten ari zara, ze mundu guztiak serieren bat ikusten du, ez? Hori Bai. Zuri ere ulertzen da. gertatzen zaizu, ez, Bai, Ylenia? bai, bai, bai. Ezinezkoa da gainera dena ikustea, ez? Ez, ezinezkoa da plataforma guztietan egotea, ez? Oso erokeri Hori da. Erokeri bat. Eta seriak ikusterakoan ere beti badaude, ez? Bakoitzak baditu bere ohiturak, bere maniak, zuk bal dituzu, ez dakit, beti gauetan saiatzen naiz, edo nahiago dut arratsaldetan, edo Friends adibidez, nik uste dut eguerditan ikusten nuela, ez dakit zure. Ez, guk genituen bideo guztiak Ah, VHS, bale, ze gainera maratoia. Beraiek ingelesez ikusten zituzten, orduan, bideoak genituen. Ez, nik ikusten dut ahal dudan. <laughs> Eta orduan izaten da normalean, maratonianoak, harrapatzen dut gaixo nagoenean edo horrela, eta esaten dut, ai, ze ondo, ai, ze ondo, serie bat ikusiko dut. Eta bestela, gustatzen zaizkit hainbat serie ikusi ditut gimnasioan, tarteka. Bai. Bai, tita, tita hil naizenean, orduan jartzen ditut eta pxt. Horrek motibatzen du. Bueno, ez daukat bestela <laughs> aukera askoz gehiagorik eta orduan ikusten ditut, Eta bai. horrelakotan nolakoak gustatzen zaizkizu? Aizpea, ez dakit, true crimeneko jarraitzailea zea, edo klasikoak, ze nolako telesailak gustatzen zaizkizu zuri? Bai, baina egia da, asko eta asko, eta batez ere true crimenekoa serie asko oso gizonezkoenak dira. Bai. Ez? Ez Bai, zatoz bat? oso, oso. Eta iristen da momentu bat, niri gertatzen zait, baina hau da erabat inkontzientea, eh? Egiten naiz enpatxatu bezala. Bai, gehiegi. De, uf, que espelma diran denak. Eta <laughs> pixka bat betekada sortzen zait. Claro. Orduan, badaude beste serie batzuk, esate baterako etxekoak ikusten ditut ia denak, ahal dudan neurrian, bai primeran edo bai ikusten ditut, edo telebistan jartzen dituztenean, eta etxekoak bai ikusten ditut, eta gero nola ez, nik parte hartu dudanak ere zer remedio, bueno, horiek ez ditu hainbeste ikusten, baina bai, bueno, horiek ikusten, eta gero asko gustatzen zaizkit seriak, batetik true crime, osea, handiak eta horrelakoak, bestetik, serie, bai, potenteak, baina gero ere gustatzen zaizkit serie beste mota bateko seriak, askoz ere, bai, txikiagoak. Txikiagoak. Ez zentzu txarrean, Ez. baizik eta kriston aktoreak dauden seriak edo nik gogoratzen dut, niretzat, deskubrimentu bat izan zen I Love Lucy. Hori izan zen niretzat serie bat, jo, emakumea protagonista egia da matxismo handia zegoela, serie horren inork ez duzu ezagutzen, ez da. <laughs> Ba, denak apuntatu, eh? <laughs> I Love Lucy izan, osea, serie bat ikuspegi aldetik, oso matxista da, ez da, emakume bat, Ricky Ricardo da bere senarra, musikoa kubatarra, ez dakit ezagutzen duzuen aktorea. Bueno, eta ezautuko duzue Lucyren eszena bat, bera ardoa matxak zanpatzen. Zan, komediante bat, eta orduan egiten zituen serie bat, dena zan apartamentu batean, eta ziran bizilagunak eta bera eta bere senarra. Eta orduan, bueno, zan serie horietako bat, pues tipo, nola dira ingles hau, Como Bridgerton eta holakoak, Downton Abbey. Ez, ez, horiek oso handia dira. Hau zan, Ah, txikiagoa. gela txiki batean, sala txiki batean. Ah. Eta bai, egin zan bezala bi eta baten estilora, Ah, eta guzti hauek, ez? bale. Bai, baina, bueno, bi eta batek zeuzkan beste aktore gehiago eta maila oso altua eta nik uste dut oso landutako seria zan. eta bueno, hau zan oso txikia, eta nei kriston grazia egiten zidan, emakume zoro horrek egiten zituen, hori hastapenetan, eh? Eta bai, disparate bat zan. Eta gero, serie txikia ez hain naiz, eh? Eta gero asko gustatzen zait, Ricky Gervais. Bai. Hori esan behar da. Gustatzen zait, neurri batean ze gai tratatzen ditun. Ze, ez, ba, zearenak maitasunaren, bueno, ba, bakardade hori, nola emazte hiltzen zaion heriotza, eta hori ez, eta esateko jatekoa. Bai. Bere komiko mundu hortatik dator gainera, eramaten ditu egoera batzuk egiten duzula aparta negar batera, eta hori, ez, eta gero esate baterako, Derek da, serie hori, zarretxe batean gertatzen dena. Derek da. Inork ikusi duzue? Nik badakit zein da, baina izena ez dakit. <laughs> Aiztea asko dago ikusteko eta koinziditzea zaila da. Ez, baina Derek mitikoa da, eta nik gomendatzen dizuet ikustea. Derek da, tipo, ba, Ricky Gervais, bera da zuzendaria, bera da aktore protagonista, bera da gidoilaria, eta bera da, ba, zaharretxe batean, ba, pixka bat, erdi txantxa falta daukan mutil hori, laguntzen mundu guztia, eta beti lia, bueno, oso polita da. Oso polita. eta eramaten zaitu beste mundu horietara, esaten duzu, zeinek nahi du ikusi zaharretxe bateko historia, bueno, ba, Ricky Gervaisekin ikusten ditu, oso, bai, nik gomendatzen dizuet ikustea, ze, Oso ondo. True Detective, hasten baldin banaiz kontatzen edo zea, pues hori ikusi duzue, esan nahi dut, horiek, Bai, ez? gainera horrelakoak pila bat daude, eta behar da horrela, de repente altxor txiki bat aurkitzea. Bai, eta hauek dira, ba, mitikoak. Nik uste dut gainera, hauek izan dirala seriak momentu batean, eskaloi bat, zanpatzen duzuna, ez? Osea, seriek aurrera egiteko eta Bai, ze ondo. Bai. Aizu, Aizpea, aipatu duzu eta horretaz ere hitz egin behar dugu, ze zu telesailen barruan egon zara, lehendabizikoa 2 eta 1 izan zan. Ez. Ez, zein? <laughs> Hortxe, izango dut zein izan zan. Hau da, hau, ale, egia. Hau da, hau sortu genuen Elena eta biok, egin ziguten, ze guk lan egiten genuen Txirrimirri eta Txiribita honekin. Eta hori izan ziran lehenengo fikzioak ETB-n, osea, ez zegoen. Guk genuen referentzia, gu gentozen antzerki mundutik, eta ez genuen referentziarik, serie bat egiteko, edo, eta guri proposatu ziguten, Elena eta bioi, ba, 2 eta 1, bueno, proposatu ziguten serie bat egitea. Eta orduan arazoa genuen, eskatzen ziguten, uste zela eskatzen zigutela ordu terdikoa edo oso luzea. Luzea, bai. Nola egingo duzu fikzio bat? Gainera garai hortan ez ziran kamarak horrelakoak, ez? Claro, ez, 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 ez. Ni goatzen naiz esteriorak, Benita Marini grabatzekoan, batez ere Benita Marini, esterioreak grabatzeko ze izaten zen hura. Uf. Osea, orain esaten duzu, orain egiten duzu kamera batekin, mugikor batekin Txiki txikia, bai. eta kalidade, bueno, dexenteko badauka kamera horiek, objektiboak, osea, claro, gu genuen, osea, ba, orain egin nahi deu, hau eta Elena eta biok, eta egingo dugu hau eta bestea, eta orduan gero, panga, errealitatea. <laughs> Claro. Ez daukagu denboraik, ezin ditugu kamera tal, ta, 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 eta orduan zan oso zaila. Eta orduan guri eskatu ziguten serie bat egitea ez dakit zan, ordu terdi, baina zan denbora luzea, eta claro, produkzio aldetik zan, oso zaila hori egitea. Claro. Eta asteroko serie bat zan, osea, astero egin behar genuen telesail bat. Gogoratzen naiz egiten genula, osea, hau zan plana, eh? Guau. Elena eta biok juntatzen ginen, grabatzen genuen ostegunetan. Ostiraletan elkartzen ginen eta hasten ginen gidoia idazten. Hurrengoa. Osea, ostiralean pentsatzen genuen ta, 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 eta hasten ginen larunbat, igandea, idazten genuen seria. Eta Elena oso zorrotza da, Elenak egin izan dit, ez da, hau, de pena dago, ras, ras, ta, ez zegoen ordenagailurik eskusia, Elena. <laughs> Eskuz idatzi behar izaten genuen, ez? Eta zu Orduan zatiak biltzen berriz, eta ez? orduan, eta ez, Elena beti arrazoi dauka. Bai. Eta orduan esaten zuen, venga, hasi berriz, hasiko gea. Eta orduan, egiten genituen, ba hori, ostirala, larunbat eta igandean seria, eta astelehenean eukitzen genuen produkzio bilera. Hor ja dena jantziak, ez dakit zen merito zeukaten, denak jarraitzeko erokeri hura. Asteartean egiten genuen, astelehenean hori, asteartean produkzio bilera, eta asteazkenean entsaioa eta ostegunean grabazioa. Uf. Erokeri bat. Orduan, hori izan zen lehenengo seria egin genuna. Claro, seria, ze bide aurkitu genuen serie horri haize pixka bat emateko, eta ez bestela nola egingo genuen ordubeteko seria zeuden baldintzek, osea, eske ezinezkoa zen. Zaila, bai, bai. Eta orduan, egin genuena izan zen errealidade fikzio bat, jolas bat. Orduan egiten genuen, ba, zan agentzia bat, artisten agentzia, eta, orduan, etortzen ziren artistak, eta, ba, Paquita Salasen estilokoa, baina orain dela 30 urte. <laughs> Eta orduan zeon, artistan zea hortan, geunden, ba, Kike Amunarriz zan idazkaria, Loli Astoreka zan auzokoa, Elena zan nere ama, eta ni nintzen, pues, hori eraman nahi nun pertsona. Eta orduan hor ekartzen genituen artistak, eta etortzen ziran, ba, esate baterako taldeak, edo musika taldeak, edo antzerki taldeak, edo abesbatzak, edo animaliekin lan egiten zutenak extra bezala, edo kontatu ditzazket, osea, izan genitula, ehundaka eta milaka egoera oso ezberdin. Ta tartean beti zegoen, ba, halako jolas. Bueno, ba, historia bat, hori eramaten zuena. Eta horri lotuta. Eta, bueno, nik uste dut genituen baldintzekin nahiko egin zenuten, bai. Eske tripak ezagutzea, garai hartako tripak ezagutzea, osea, claro, zuk galdetzen diazun bezala, ze ikuste zenun txikitan telebistan? Claro, baina hortik gero zuk ere galdetu jozu 20 urteko edo 18 urteko ume bati esaten, eta nola deitzen zenioten, claro, eske, Claro, eske, ez. Claro, beste beraiek ez dute errealidade bat. beste errealidade bat da, baina gero ere horrek, zuk bilakaera ere ezagutu duzu, ez? Ba, telesailak nola joan ziren fintzen baita ere, eta gero nola eta izan ditugun gureak, hori da. erresten, Hori da. Eta hori, ni, claro, nik kontatu dezaket historia. Nik eta nere lankideek, eh? Claro. Eta gero hor hasi zan, ba, bi eta bat, eta bi eta baten egon nintzen, neukan pertsonaia txiki bat, eta gero hasi nintzen ere, bai, uste gidoietan eta baita zuzendaritzan ere kapituloren bat eta zuzendu nuen, eta gero jaun da jabe, eta gero ertzainak, eta hoi denetan ibili nintzen, ba, batez ere gidoia eta zuzendaritzan laguntzen, eta hori. Eta beste hainbat serietan. Baina lehenengo, hori, lehenengo izan zan hau dau, eta gero egin genuen Benita Marini, eta Elena eta biok. Eta gero zuzendu genuen beste bat Duplex izena zuena Juan Flanen gidoi bat, eta bueno, holako. Bai. Orain ere, momentu ezin hobea da ere gure telesail horiek gogoratzeko, ze orain gure mugetatik kanpo ezagutzen ari dira zein den Elena Irureta, Nega Barain, Jose Ramon Soroiz, eta berriz ere atzera egitea eta gure telesailak ikustea, Jaun ta Jabe, bi eta bat, eta horrelakoak ere, Hombre, gu ez? bagenekin. Harro egoteko modukoa, ez? Hombre, gu bagenekin hoberenak ziela. Noski. Eta Nagore, eta Eta beste Nagore, hainbat, bai. beste hainbat, eta hainbat, Bai. hoberenak, eta dudarik gabe, ba nik suerte hori eduki dut, jenderik, goi mailenakoekin lan egitea. Bai. Eta gainera oso lagunak izatea. Hori da niretzat, jo, urtea pasatzen dira eta askotan Elenakin eta esaten ez, jo, ze suertea daukagun. Ze suertea daukan, eta Urtzik esan dezake, ze ondo eramaten gean, ezta? Eta ze harreman polita daukagun. Eta esaten duzu, hori ez da erreza. Eta guk ere momentu batean apustua egin genuen, hemen gelditzearen apustua, euskeraz egitearen apustua Esan nahi dut, bai, eta gero zorionez, ba, gaur egun mugak geroz eta txikiagoak dira, eta gero, ba, bueno, Elenak egin ditu, ba, El Comisarion, imaginatu Bai, zenbat zenbat eta kapitulo, zenbat bai. kapitulo, beste hainbat serietan, Bai. eta, bueno, ba, izan da, claro, jende askok esaten du, ai ba, baina nondik atera dira hauek, eta esaten du, ba, aizu, barkatu. Claro, hori da. Barkatu. Etxekoak dira, hori da. Ez, etxekoak ez. Bueno, lan gureak, asko bai. eta oso baldintza Hori da, gogorretan bai. lan egin duten aktore eta zuzendariak dira eta orduan esaten duzu xapo. Osea, niretzat dira, eta dauzkagu oso teknikari onak, ba, bai kamaran, bai, soniduan, bai musika egiten, bai gidoiak egiten, bai antzesten, eta esaten duzu, osea, baldintzarik gogorrenetan egin dute lana. Bai. Eta, claro, eta merezi dute daukaten rekonozimentua, nola ez? Nola ez. Gero ere, gurera ailegatu zen Goenkale, guk izan dugun telesailik handiena ere, eta hori bai, luzeena, luzeena, hori da luzeena, eta hor bai, kasi mundu guztiak ezagutzen du Goenkale edo behintzat jakinda hori existitu zela. Nola bizi zenun zuk ere fenomeno hori momentu hortan? Ni izan nintzen aktore Goenkalen, gero izan nintzen, gidoilari, eta gero zuzendari, Zuzendari. Ba, bi urtez, eta hor ere ikasten duzu, bueno, claro, ni ja trilatuta netorren, baina hor claro, osea, denbora azkar eta baina, ohituta netorren eta claro, baldintzak oso zailak dira produkzioak halako abiaduran egin behar izatea. Eta ni gogoratzen dut Goenkalen, ba, askotan zala egunean egin behar dituzu, ez dizut esango zenbat sekuentzi, baina disparate bat, eta orduan sekuentzi bakoitza egiteko hainbat plano, eta orduan eduki behar zenuen oso ondo pentsatuta, ze han, ez zegoen grabatzerik montatuko ez zen planorik. Eta orduan, claro, horrek exigentzia handia zeukan. Bai, nik garai hortan korri egitea, ze beti gustatu izan zait korri egitea, orain ezin dut, hankagatik, baina, ateratzen nintzen goizeko 5etan korri egitera, behar nuelako, kolokatu burua, niretzat korri egitea da burua, eta orduan joaten nintzen goizeko 5etan, 6etan ja genuen, bueno, ba, zuzen, ba, realizazioakin eta bilera, eta ni ja ordurako eduki behar nun burua. Fu, eta bai. Eta gero, bueno, ba, ondo, eta, bai, oso ze izate zan, ze, claro, hor zeuden aktore batzuk zianak, hau, balore seguruak, ez, esaten duzu, jo, haiekin egin zenezake, bai, gau, estresa handia zan. Bai, eguneroko lana hori ze Bai, baina, bueno, bai. Esperientzi polita, bai. Ze ondo. Aizu, Izba, eta aipatu duzu, ez, ba, gidoilari bezala gero telesailak ikusten dituzunean, elkarrizketetan asko fijatzen zara, zorrotza zara, edo deskonektatu dezakezu eta ikusle bezala, Ez, ez. Ikusi hori ze zaila da, Bai, eh? ez, ni ikusle oso ona naiz, eta jartzen naiz eta bai, oain, zerbaitek ateratzen baldin banau, ja, tiki, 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 ja, ja ez dut ikusten, ja ari naiz ahazten. Eta egia da, lehengo egunean, ba ez dakit, ez dizut esango ze serie, ez dakit. Ikusten ari nintzen, bai, badakit zein, ez dut esango. Eta esan nun, ostia. Esan nun, hasi nintzen hola, gainera goatzen naiz nire jakin esan nuen, baina ze gidoi, ze, ez, gidoia ez, baina ze dialogo txarrak. Baina nola da posible? Eta esan zian, eske orain iak egiten ditu. Esan nuen, ez da errepasatzen, osea, ez, eman zidan, esaten nuen, ez da posible gaur egun dialogo hauek maila hontako serie batean, ez, ez, ez da posible. Pelikula zan, pelikula zan, eh? Pelikula Zan, zan, bueno. Baina telesailetan ere gertatzen ari da, eh? Badago adimen artifiziala hor eta badaude, claro, hainbeste telesaila ateratzeko azkar egin behar dituzte eta gidoilarien lana hor, ba, kolokan jartzen ari da askotan, bai. Bai, pena eman zidan, pena handia eman zidan, ze esaten zu, ba, ni iaren, bueno, bera, erabiltzailea naiz, eta gauza askotarako oso lagungarria da, baina, claro, ezin diozu utzi zama hori. Bai, Ze ez. hartzen du, kopiatzen du, baina, claro, uf. Zaila da, bai. Nei pena handia eman zidan, eta hori, esan zidanean hori, ze oso eta esate dizut, ni oso ondo, iristen du seria sartzen naiz. Ba, negar, eta ez dakit ze, eta par, dena, dena egiten dut, dena, dena, tokatzen dana. Disfrutoia, bai. Baina ateratzen naunean zerbaitek, ja, kabo, kabo. Eta ze nolako harremana duzu telesailen amaierekin? Ze hemen ere seriezaleak direnak beti oso zorrotzak izaten dira eta gero ere ze hutsunea uzten dizun, ez? Telesail bat, maite duzun telesail bat amaitzen denean, ez? Ba, ze pena, ba, gaur ja ez daukat atalik, ez dakit zuk nostalgia hori nola eramaten duzun, edo baita ere amaierekin oso zorrotza zaren eta esaten duzun, historia hau ezin da horrela amaitu. A ber, bi gauza bat, ni daukat problema bat. Gehienetan, etxean ez didate uzten. Abaixo! Ah, bai. Abaixo! Da. Ze beti aurreratzen naiz. Osea, esate, hau, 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 mira, hau etorri da bestia eta ja ikusten dut bukaera. Eta, ah, denak erneatzen ditut. Eta gero dago beste gauza bat, ni nobelekin ere egiten dut. Eta da, amaiera osea, hasten naiz irakurtzen novela bat, eta irakurtzen dut pixka bat, ja ikusten dut nola dijoan, eta amaiera irakurtzen dut. Eta orduan ja ikusten dut, seria edo novela irakurtzen dut lasai, Lasaiago. estresik gabe, nola bukatuko dan, badakit nola bukatzen dan, orain nik disfrutatu nahi dut, seria disfrutatu. Adolescentesek horrek, erabat, bai, utzi nindun. Bai, apurtuta, bai. Bai. Baina esate baterako Patriaren kasuan, novela denok ezagutzen dugu, baina, claro, novela ezin dut hau esan. Baina, seriea oso ona da. Eta batez ere daudelako bi aktore ikaragarri, Izugarria, eta bai. bi, eta beste jendea pila bat ikaragarria, eta bereziki dagoelako, ezagutzaren parte humano bat. Entrega bat hain polita serie horretan, osea, dira, pff, esaten duzu, vamos. Bai. Oso desberdina da, Eta bai. badakizu nola bukatuko dan, baina berdin da. Osea, esan nahi dut, kasu horietan ondo dagoenean gau istorio bat kontatuta, ez, eramaten zaitu. Eta, hori, nik ikusi behar dut bukaera, eta lasai ikusi. Batzutan orduan azkeneko atala jartzen duzu eta gero atzeraka egiten duzu. Azkeneko atalearen pusketa bat. Pusketa Ez bat, ez? osoa. Ez, azkeneko eszenak igual, ez? Azkenekoak, ai ama. Azkeneko 15 minutuak uste dituzu, ti, ta, ti, ta. Nik liburuetan azkeneko hitza irakurtzen dut. Hitza. Ez. Bai. Bueno, nik Behar dut. deskubritu, bai, nik deskubritu nunean, jende gehiago zeukala neretara, esan nun, uf, ja ez naiz hain Ez zara bakarra. Ez naiz hain anormala. Osea, hau gauza hedatu bada, eta bueno, ja lasaiago sentitu nintzen, eta orain aitortu dezaket hori egiten dutela. <laughs> Orduan zuretzat spoilerrek ez dute garrantzirik, zuri ez zaizu. Ba, bat ere, baina bat ere, bat ere, bat ere. Eta spoilera tonteria. Ez, ze serie bat ondo eginda baldin badago engantzatuko zaitu. Hori da, alde batetik edo bestetik. Eta bai, bai, bai. Bai. Aizpea, ni arratsalde osoa egongo nintzateke zurekin, baina ze ordu da? Eta 25 minutu. Eta 25 minutu ditugu. 5 minutu Oso ondo, 5 minutu ditugu, 5 minutu Ni etorri ditugu. naiz, begira, etxeko lanak egin ditut. Ikustezu, ez? Eta hau, eta bestea, eta bestea, eta ez dugu ezer, osea... <laughs> Telesail gehiago komentatuko hau dena bost ditugu. minututan. Bai, telesail gehiago komentatu behar ditugu, gustokoak izan dituzunak edo kontatu iguzu, ez dakit, engantzatuta egon zea azken aldian telesail batetara o ez, nola, Bai, nola ikusi dituzu? Bai, asko gustatzen zaizkit, esan nahi dut, telesailak asko gustatzen zaizkit, pelikulak ere bai. Gure etxean orain eman die, nere senarra eta nere semeari, pelikula klasikoak ikusteko. Baina, baina ez dakit, claro, hauek dira, ikusten dute dena, osea, nik ezin dut, ez hori, bueno, pena da, baina ezin dut. Ba, nik, esate baterako telesailak orain daukat pendiente Jakarta ikustea. Lortzen dudanean, aber zein daukan Movistar Plus, <laughs> orain Jakarta ikusiko dut. Kriston gogoa daukat, baina kriston. Oso ona da. Hombre, eta gainera Diego Asko Diego maite San dut. Josek oso telesail onak egiten ditu. Bezala, eta da potxoko bat, eta jatorra, eta bueno, nik suerte auki nun, berarekin E T B-n elkarrekin lanean aritu ginen, eta bueno, orain dela prehistorian ere bai, eta super ondo. Eta gero, esate baterako Aitor Gabilondok egiten dituen seriak ere Baita ere. asko gustatzen zaizkit, ze batez ere, jo, ba, pentsa, ez dakit ikusi duzuen Jo Adicto, ikusi duzue? Bai. Bai. Eta tratatzen duen gaia eta nola tratatzen duen oso Oso izugarria, bai. izugarria da. Eta, bueno, Oso. asko gustatzen zait esate baterako Querer, asko Baita gustatu ere. zitzaidan. Eta gero, ba, euskal serietan, jo, Zerua ahoak, osea, impresionante, gainera, la, Supernagore, eta Eneko, esan nahi dut, Bai. Super, Koldo Almandozek egiten dituen seriak impresionanteak dira, impresionanteak, impresionanteak. Eta orduan zorionez badaukagu oso jende ona, seriak egiten, eta gehiago, esan nahi dut, Bai, aurreko urtean hemen desagertuta estreinatu genuen, eta gero hori Netflix jartzezu eta hori ikustezu, primeran ere, baina ikustea hor beste telesailekin lehian, ez, ba, zu harrotasuna bai. Ez, harrotasun puntu bat ematen dizut, esaten duzu, bueno, zorionez, ba guk, gure haurtzaroan serierik existitzen zutenetik onera egin dugun bidaia oso polita izan da. Eta harro egoteko modukoa. Eta orduan neri poz handia ematen dit, ikustea, jendea ari dala ja lanean eta ari dala serie oso potenteak egiten, gainera gai oso, bueno, ba, modu ezberdinetako gaiak tratatzen, eta bai, ondo, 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 nik pozik, bai. Eta gero serie gehiago nahi dituzu? Ez, ez dizkizu. Minutu bat falta zaigu, Ba, eta orduan, ez. azkeneko galdera bota nahi dizut. Hasi zera kontatzen zuen telesailak egiten zenituztela etxean, orain norbaitek proposamena ekartzen badizu zure bizitzaren telesaila egiteko, Aizpea? Ez, nire bizitzaren Nolakoa edo ze? <laughs> Edo zeinek egitea gustatuko litzaizuke? <laughs> Ez duzu. Nire bizitzaren telesaila, ez, hombre. Ez, baina egia da, nei bai gustatuko litzaidakeela, telesail bat egitea. Eta badaukagu buruan gainera, bai, badaukagu buruan egin nahi dugu, beti, ja, gertatzen da lanak eta harrapatzen zaitu eta ezin. Baina gure asmoa bai da egitea eta ondo pasatzea, ba, hasi ginenean, ja, eske, hasi ginen Elena eta biok, eta Telmo Irureta zan gure zuzendari laguntzailea, eta Eneko zan aktore zuzendaria, eta bueno, bai nahi dugu, bueno, ba, egin beste telesail bat, gustatuko litzaiguke. Ze ondo, talentu hori berriz biltzea. Bueno, ondo pasatzea, Ondo pasatzeko. Ondo pasatzea, eta badauzkagu ideiak eta egin nahi dugu, eta orain ja gainera ordenagailua daudela, telefono mugikorrekin grabatu dezakezula, badauzkagula kamarak, badauzkagula, bueno! Erraz egingo duzute. Ba, orduan hemen adostuta telesaila egiten baduzute, hemen crossoverren estreinatuko dugu, bale? Bale. Aizpea Goenaga, eskerrik asko crossoverrera etortzeagatik. Ez dakit fundamentuzko ezer esan dut, baina Noski telesail pila apuntatu ditugu, eta zure ibilbidea pixkatxo bat ere errepasatu dugu. Eskerrik asko ikusle gonbidaturik onena izateagatik, eta aurrerantzean ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko, Aizpea. Kras, kras. Eta zuei ere, eskerrik asko. Crossover hasi besterik ez da egin, segituan Gaizka Izagirre dator, gonbidatu handiak ditu, eta gero serien kontsumoari buruz hitz egingo dugu. Beraz, ez zaitezte urrutira joan. Ekarri behar nuen txanpain botila bat puskatzeko hemen Ah, bai, venga. ez? Nola izaten da inauguraziotan. Topa eginda. Ez, puskatu. Puskatu, bai, eta horrela inauguratuta. Eskerrik asko, eta gero arte. Hau.